Badator gaztetesta! Gaztetesta musikarekin gaurkoan ere, gaztetest musikala, eta oso berezia gainera ze lagungarri izango zaizkigun bi lagun. Ekarri ditugu, 17 urte dauzkate, aizpak dira, Aitana eta Paula euren izenak, eta igual jau kontatuta jakingo duzuen hortzu diren, ez da? Aze bandako ordiziar bikiak, Twin Melody barrura! Gabon, ezak! Bueno, hasteko da behin, aklara zinua. Aitana eta Paula, nor da nor? Ni Paula. Tani Aitana. Vale. Eta biok Twin Melody. Bai. Aze bandako bandetako bat esango dugu, ezta? Bai, bai. Zer moduzko esperientzia, ari da izaten, aze banda? Ba, oso politxea, ze da, guri asko urten zego kantatzea, eta bueno. Ba, epai mai batzun aurren kantatzea, ba, zakit guai dugu. Ilusia maten digu. Zer nahiago, epai mai baten aurrean kantatzea, edo kamaren aurrean? Biak usten zaizkigu, bai. Importantea kantatzea da, ezta? Bai, eta ondo pasatzea. Txibatu dit txori txiki batek, inkluso inglesez, ni baino hobeto egiten duzuela. Bueno, ez dakit nola egiten duzuela inglesez, baino... I want to break free. Baina, landuta daukazu inglesaren asuntoa hau, eta... Bai, abestikin eta ere partikularrakin, eta bai. Eta ensaioak eta, biok elkarrekin etxean, aizpak izan da? Zorte daukau zeba, orduan demora guztien gaude batea, eta ensaiatzeko asko zobeto. Zuek YouTubeko pertsonarik ospetsuenak izango zarete, momentu hortan. YouTube osoan, zena bisita euskatu da? Denera? Bai. 2 milioi zeireun mila eta pizkaga jo lan zerbait. 2 milioi bisita eta zeireun mila, claro, kantari. Eta gaur saionen ostean aze bandan izango zarete. Bai. Baina, lehen da bizi... Amarterritan. Ez galdu, ete baten, aze banda. Bueno, baina lehen da bizi gaztetesta. Bai. Zuek batak izuen hola funtzionatzen duen gaztetestak. Kantu baten asire eman, eta zuek erantzun egin beharko duzue. Jarraitu egin beharko duzue. Baina, gaur mobida izango da, Aitanak eta Paulak emango dizkigutela kantuen asirak. Bale? Inglesez egiten dute? Inglesez. Euskeraz ere, oso ondo. Eta kantatu are hobeto. Naomi zurekin hasiko gara. Baina, Naomi. Jarri elkarren onduan, Twin Melodies. Eta Naomi rentza daukagu, Wrecking Ball, Miley Cyrus. Bat biteiru, animo! I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. And all you ever did was to wreck me. Wreck me. Tira por antzuna da. I came in like a wrecking ball. Naomi! Zutik! Ez ez basmatzu. Ah, amigo, claro. Hortxe dago, zaitasuna, beste aldera. Enara! Enararen zat klasikoak, mitiko bat. Winnie Houston, The Bodyguard. Bizkartzaina, animo neskak. If I should stay, I would only be in your way. So I'll go on my own. I'll think of you every step of the way. And I will always love you. Tirapu, eman soluzia favorez. Bueno, enara, zu haue bezala goi herritarra, baina diferentzia nabaria. Leire! Bai. Euskal musika pixka bat, bendeta. Bai? Oie! Bai, naparra gainera. Udarako luzeak, animo neskak. Venga. Ta zure eskutik bebekaturiko egin, tiroka dabiltzan aurrak jolasetan ikusi, preso direnen izenean, aresiak zutan ikusi. Eta zuretzat udrako gau luzeak. Tiri-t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 i
Beste aldera gatoz. Aitzol! Suerte izan duzu, zaizu inglesez tokatu. Oh, eskerrik asko! Enkoreren airea. Animo, eskerrik. Bat bideiru.
airea izan nahi dut zure esperen bakoitzean nik airea izan nahi dut goizero zurekin esnatu eta belarrira esan Tirapu! Txala, bera, zuzatxako! Ere dut egin bogatu. Zenia! Zepiten bat duzuenik ez dakiten da! Aizan! Agoz injustoa da! Zutik zuene oso ondo! Txurru! Txurru, esango banizu, sarari nahi? Bai, oso ondo. Saturday night. Ah, vale, vale, vale. Tu y Melodies. Bueno, vale. Churru, Mayavia Beach. Saturday night, I feel the air's getting hot. Oh, baby. A ver, bueno. Tirapu. Like you, baby. Like you, baby. Like you, baby. Bueno. Tu y Melodies. Erri, asandondo. Bye, bye, no. Candiduta, churru, Echeri. Aitor. In English. Bai, prest? Oh, yeah. Oh, ze ondo. Michael Jackson ere tartean da, baina Jackson 5. Jackson 5. Garai bateko Moonlight. Venga, tu melodi, animo. Don't blame it on sunshine. Don't blame it on moonlight. Na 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 na. Na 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 na. Na na na, esa tía que estuvo alío. Zutik oso guapo. Nere remixa da. Koza garretxera, Joseba Campano. Euskeraz, eh? Ase bez. Jo, euskeraz bakarrik ez, klasikoetan klasikoena. Oso retxa, eh? Ez zut abestiaren izenik ere esango. Ez zut kantatu. Sorgina pirulina erratza gainean. Ipurdia zikina kapela buruan. Sorgina, sorgina, ipurdia zikina. Tentera zara zu? Ez ez zarapatu! Aparantzu, eske, zerreza jarri diogun. Joseba, oso no, gain dituta. Oier! Abesti honek koreografia eta guzti esikitzen du. Zu saiatu, neskak? Uztaia gora-gora lurretik zerura Giralde batera eta gero bestera Ta bera-bera-bera eta bera-bera bai Tararirerora Hemen geratzen naiz Freintu naiz oran Hei! Land Roveran Po-po-po-po-po-po-po-po Land Roveran Po-po-po-po-po-po-po Oier dutxara Azkar hori, bale Janire In English Perfectly. Daniele, bai, ezta? Ea, ba. Gainera, moda-modako abesti bat. Break free. This is the part when I say I don't want ya. I'm stronger than I've been before. This is the part when I break free. Na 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 na. Ez da, can't resist it no more. Janire, zutik oso guapa. Olat? Bueno, Olat, hau ezaguna da, hau ezagutuko duzu. Bai edo bai. Amy Winehouse? Bai, bai, bai ezaguna. Mika. Handik enkantatzea. Bere ezagunena. Bat bita iru. They're trying to make me go to rehab, but I said no, no, no. Yes, I've been back, but when I come back. No, no, no. Idea hori zen, gutxi gora bera. Bale, Olatz, libratu zara. Irantzu! Gustatzen altzaizu zuri Adele. Rolling in the deep. Bueno, hobeto, kantatuko dute Aitanak eta Paulak. Rolling in the deep. Irantzu rentzat. Adele. Gora guta gutarrak. Nik aukeratzen zein juna zik iso. Nahi duzunean, eskak. The skies of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The skies of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Rolling in the deep.
du balio. Urrengo aterako irantzu, badakizu, ensaio katorri. Oskar! Madonna? Bueno, Madonna. Madonnarekin abestu zuten euskaldun batzuk, ze abestu zuten? Bueno, zuek hasita, Oskar zu jarraitu. Alapeko sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, txori bat zegoen kantari, txiruliruli, txiruliruli. Nork dantzatzuko ote du soinu txori. Iepa! Bueno, listo, denekin egin dugu ya, ezta? Berriz ere, erdian tartean jarriko naiz. Honela utzi duzu asuntoa. Alde honetan lau lagun dauzkagu zutik, hemen hiru. Twin Melodies. Orduan gaur 10 erdietan. Gaur ez galdu, Ez. Ze abestirekin izango zarete? Happy. Cause I'm happy, clap along. Twin Melodies, salo bero bat. Eskerrik asko. Tarego arte. Aitzol, hau bai, egurre kantatzen, eh? Hori bai, inglesa jakin. Hori bai, jakin. Zuele, hori dago. Bueno, esan dako orduan, hemen hiru. Kantatzen zituten eta gelitzen zinen, en plan, Leire, oso ongi. Andure dariola eta, tio, zein garrikulo hemen kantetan inglesez, ba... Gazte testa izan dago, gazte test musikala beraz, zerutik beraino, jetxi dadila gure dutxa! Talde arroxarekin, hasiko naiz, irantzu jatorena ere arriskuan, Bolondres moduan etorri zaitezke zuzenean dutxara. Edo ez? Apelazu. Tenga, iran. Nor sartuko dugu baineran? Leire. Boa! Beka! Leire! Horik ez da dutxau. Gainera propio ja lokarriak ere askatuta dauzka. Nola ez ez? Gaur dutxatu nahi. Leire ez da dutxatu horreinik ere. Sekula ez da? Venga, sartu gure bainera partikular rontara. Txuria, urdina eta gorria, gorria, urdina eta txuria. Anaparra, dutxatzen zarela badakigu, baina guta-gutarraken oraindik sekula ez. Gorria dudari gabe. Osasuna. Bai, osasuna eta Nafarroa. Eldu ondo, tira fuerte eta eskuminak etxean. Kati, bantu, aitatxo, amatxo, asko maite zaituzten. Eta pasteltxo zure bai. Ah, hori badaki. Batita iru. Venga. Batita. Gutxigatik baina Leire libre. Ez da sensazio? Osona. Venga. Talde urdinera nator. Hemen hiru lagun zutik. Hemen dena neskak, hemen dena mutilak. Aitzol, aukeratzen zu. Oier, Aitor edo zuzere horri. Jo, egi esate gure oso gustu lesartuko nintzen niten daben beroagaz, baina ez, gaur etxata toketan. Aitor dutxatu da. Eta nik. Eta Oier ere bai. Mano, baina... Nik badakin hori hongo da, berak ez daki, a behar, de hor. Hor, karo. Pelotan galdin zauen, molako azpitza pelunea. Aitor, zatoz, baure. Joder. Apa, artzai. Artzai. Zapatak, bai, zapatak. Nik kamen zot. Aitzor, aitzor, jate bale, Boxeoko zapatak, gure pelotariak. Nire nahi asan denara, joatea bai, aiak enare ezin dañoan ba. Zatoz, Aitor. Bai. Hau den, auzketen. Saltu dutxara. Biturri gabe, hiru kolore. Hiru kolore aukeratzeko. Baina gorritik ezin da tira egin, ze Leirek erabili du. Txuria edo urdina, galdetuko diogu enarari igual. Enara? Urdine. Urdine? Bai. Bueno ba. Ba, otainako nore pelotako ikasleentzako, zuentza dihoa. Animo! Eurre! Jarri dutxakia! Ne hau neumentzako dugu, beti ikusten da dela eta, bueno, zuentzako. Luixek botatakot bat hartzazu, eta orain badakizu ze tokatzen den. Oentze? Enalari besarka du. Abai, abai! Urre! Enala! Bueno, listo, Bueno, listo. Momentu romantiko honen ondoren. Aitor, tío. Eseri bakoitza beren lekua favorez.